Txokolatea, ze goxoa! Kakao hautsa hartu eta orain arte egindako masara botako dugu. Zenbat? Zuek nahi adina? Txokolate pixka bat nahi duzuela? Koilarakada bat bota? Txokolate mordoa egotea nahi duzuela? Bota bi! Hori bai, guztia ondo nahaztuko dugu. Homogeneo gelditu dadila. Ados? Orain, moldea hartu eta gurinarekin igurtzi guztia. Nahi baduzue, behatzekin egin dezakezue, horrela. Ze iruditzen zaizue? Ze abentura! Bikain, orain gure masa goxo guztia moldera botako dugu. Guztia. Eta orain, labera! Labean utziko dugu 40 minutuz egin dadin. Ze gogo gure txokolatezko bizkotxoa jateko! Tatsan! Ze usain ederra daukan! Ikusten duzuen moduan, nik jada bizkotxo gainean kakao krema zabaldu dut. Bukatzeko, emango diogu forma bat. Zer nahi duzue egitea? Arraina ala tximeleta. Zein animalia aukeratuko duzue?